astoratu gelan, pixu egiten da, nekatu iten gara asko irakasleak. Baina, bueno, irutze zen lan politxa da. Zetik ez dit galderik egin. Norbait falta da? Dena, hala. Kristian, galdera mateko aldea zu. Ez? Bota, alatzean. A ber. Zer egiten du zuzendari batek? Oso galdera politxa. Zer egiten du zuzendari batek? Zuzendari batek batez ere egin behar du antolatu. Gauzak antolatu egiten ditu, bai? Klaseak nola emango diren, ze gauza egingo diren, pentsazazu, inauteria datoz, ez? Guen zuzendaria dago, inauteritako gauzak prestatzen, bai? Zuzendariak jasotzen ditu guraso berriak. Hitz egiten du irakasleekin, egiten ditu irakasleentzako bilerak eta ematen die informazioa. Juten da bilera askotara, bai? Juten da udaletxera bilera batea, juten da ikastolen elkartera bilera batea, juten da berritzegunera beste bilera batea, juten gara bilera askotan eta handikan ekartzen da informazioa, bai? Gero gauza berria egiten. Venga, bota. Zein izan da zure esperientziaren kontuan ikastena? Gogorrena. Gogokona. Ez dakit, esperientzi gogoko asko izan ditu. Gustora egonez, momentu askotan, ez dakit, ikasleek eskertzen dizutenean, egin dezu lana, askotan gertatzen zaiba kaletik ansoa, eta ikasle hoiak aurkitzen dituzu, zure ikasle izan dako jendea, eta kaso egiten dizu, eta oso jatorra dira zurek, eta zutaz batzen dira. Uste dut hori da horrela gustokoena da zen. Bota? Orain ze klase ematen duzu? Orain ematen dut euskera, euskal hizkuntza, DBH-irun eta lauen, gaztelera, marrazketa eta komunikazio tailer bat. Ekatu, eskuak altxata jetxi, eta gero guen norbaitek aguazenan atzetik aparezen. Botaz. Bitartean jetxi bestela donutza, eroiko zaizu. Donutzen ba, erortzalearen donutza. Gustatzen zuen maixua jaten ditula denak eta ez dira erortzen. Bota. Zu. Nahi atzerren zuzendaria izan? Bueno, bere momentuan aurreko zuzendaria, badakizu ezin izan zen aurreko zuzendaria? Enkertu daukazu, nekanean bere nioa, nekane lehetxe baten dago. Beipin. Bin, beste aldeko, beste garakoa bere nioa. Nekane esan aurreko zuzendariaren. Eta, Gero, horrein dago bide baite. Eta gero ikusiko dago zen. Eta nekane egontzan 5 urtez. Eta berak esan zidan, ea zuzendari izan nahi. Ni orduan koordinatzailean izan DBH-en, eta proposatu zidan zuzendari izatea. Eta esan, bueno, bale, egingo da. Eta nik esan, 5 urtez zuzendari izan nahi. Kaberan atzean, bota. Nolakoa da zuzendaritza? Nolakoa da zuzendaritza gela, aretoa edo hori oso seinale hona da. Hori da, etzaituztela bidali, inoiz zuzendariaren gana zu. Zuzendariaren lan bat ere izaten da zigorrak edo neurri ezitzailea jartzea. Norbaitek zerbait oso txarra egin duenean, zuzendariaren gana bidaltzen dute. Hori seinale hona da, ez dakizua. Zuzendaritza da gela txiki bat, dago maila handi bat, bilerak egitekoak, eta gero dago beste mai bat, da zuzendaria dagoena, norakoten da ordenagailua, telefonoa, eta mailu batzuk, eta zuzendariak lan asko egiten du telefonoz. Jende asko hitz egin behar du telefonoz, egun osoa telefonoz, hitz egin. Bota. Ikasleek aso egiten aldizute? Batzutan. Normalean badakite merezi duela. Beti dago baten bat, beste gauza batzutan pentsatzen nahi dana, eta hori da galtzen duna. Bota. Txikitan zuzendaria izan nahi altzen nuen? Ez, eta pentsatzen. Ez da irakasle ere. Ni oso berandu arte, esaten, ni irakasle, ez dut izan nahi. Eta gero hori da, irakasleak zen nintzen eta oso guztu lan. Bota.
zu. Izena, ez aurreko? Nagore. Nagore, izena hartu zen, ikuste zuen. Ni izenekin naiz kalamiradea, Nagore, gota. Txikitanik izan zen. Ba... 14 bat urtera arte, bai. Nahiko 14 urte nituen arte edo, bai. Gero izan nituen 3-4 urte pixka okerragoak. Horra zinitzen pixka... beste gauza bat gure euskal buruan. Baina, bueno, ikasmaiek errepikatu eta, nahiko ikasketak. Bueno, nik uste ja hasi behar dugula pixkat... Azkeneko 2 hiruak, hemen 2 eta hemen 3garrena, venga. Bota. Zergatik utzi zen zuzendari izaten? Nekatuta negolako. Oso neketxua da eta suposatzen du ordu asko lan egitea, bai? Sartze zera goizean eta bukatzen dezu, askotan, 7-tan, 8-tan, 9-tan, oso berandu bukatzen genuen, bai? Ordu, ni dauzkat 2 neska txiki, 2 alaba dauzkat, 3 eta 5 urtekoak eta konturatzen ditzan ez negoela nahikoa etxean. Eta nahi denbora gara izatera, arratzaldean ere umeekin egoteko eta horregatik eskatu dut ere. Zu? Txikitan asko ikasi hartzen duen? Asko, 14 urtera arte bai, handuen guztia. Gero, hasi ditzan pixka gutxiago ikasten eta gero ja karrera ikasi nuenean merezi bai. Ikasi behar da, merezi du ikasten. Eta nik uste dut ikasi, ikasten dugula bizitza guztia. Zuen maizu Mikel ere, horretik ikasi eta ikasi ari da. Beti ari gara gauza berriak ikasten. Beti ikasten ditugu gauza berriak. Venga, ezkena. Txikitan zer izan nahi zen? Txikitan zer izan nahi noren. Aldera horitxak. Ez dakit zer izan nahi noren. Batzutan esaten duen payaso izan nahi noren. Zirko batean jo nahi nula payasoan. Hori askotan esaten duen. Eta herri batetik bestea ibili eta horrelak izan nahi. Venga, estra bat hemen. Zuzendaritza gogorra iruditzen alzitzaizu? Gogorra da, bai. Gogorra da, erabaki asko hartu behar direlako, eta jende asko egon behar direlako, eta lan asko dalako. Oso lan gogorra da. Bale? Bueno, eskertu beharko dugu, ez da? Eskerrik asko, Jokin. Eskerrik asko.